Bueno, harmoniko esferikoak, imaginatzen duzuenez, oso importanteak direnez fizikan, oso sakonki aztertu egin dira, eta hainbat propietati atera egin dira. Guk hementxe batzu bakarrik aztertuko ditugu, nire ustez erabilgarriak izan daitezkenak. Bueno, lehenengoz aztertuko dugu harmoniko esferikoak daukaten simetria. Hau da, ikusiko dugun bezala, harmoniko esferikoak izango dira edo simetrikoak edo antisimetrikoak. Eta izatez hori ez da harritzekoa. Ze bai L eragilea eta L karratu inbertsio eragileekin trukakorrak dira. Osea, osagaiak inbertsio eragileekin trukakorrak dira. Eta L karratu zer esanik ez. Osagaiak trukakorrak badira, L karratu ere. Eta horrek ze ondorio dauka? Bueno, imagina dezakezuenez, aurkitu dezakegula, gure kasu honetan, LZ, L karratu eta I-ren aldibereko autofuntzioak. Eta I-ren autofuntzioak, badakizue direla, funtzio simetrikoak edo antisimetrikoak. Eta izatez, harmoniko esferikoak ezaugarri horiek dituzte. Haude harmoniko esferikoak simetrikoak eta antisimetrikoak direnak. Eta oraintxe egingo duguna izango da, aztertuko dugu ea ze simetria daukaten. Hau da, horretarako egingo duguna izango da, aplikatzen badugu I behagarria gure harmoniko esferikoen gainean, harmoniko esferikoak zehazteko L eta M zenbaki kuantikoak behar ditu, eta hauek tita eta firen funtzioan daukagu. I behagarria funtzio baten gainean aplikatzerakoan egiten duena da R-R-en bihurtu, bai? Eta hauek badira, tita eta fi angeluak badira, R-ri dagozkien angeluak, -R-ri dagozkien angeluak, dira, tita angelua bihurtzen da piken tita. Eta fi angelua bihurtzen da fi gehi pi. Agian, hau hobeto ikusteko, honena da irudi bat egitea, nahiz da irudia hementxe irudi mitxutan egin behar da, eta agian hemen angeluak irudikatu behar dira, eta pizka bat ez da horren erraza hori ondo ikustea, ez? Saiatuko gara. Demagun, hau zedala guk daukagun R vektorea. R vektore horrek badauka bere tita angelua, eta angelu azimutala ikusteko proiektzio egin behar du. -R vektorea, justu honen aurkakoa izango dana, R vektoreak, -R vektore honi osotzen dagokion tita angelua, hau dugu. Hau dugu tita angelua. Berari dagokion tita angelua. Eta ikusten duzuenez, hau da, pi osoa, guztia izango litzatena, ken emekoa, eta emekoa tita dugu. Beraz, -R-ri dagokion angelua da pi ken tita. Gero bestaldetik, hemen ja firekin ze gertatzen den ikustea zailagoa da, baina agian horretarako egin dezakeguna da, zuzenean egin dezakegu XY planoan daukagun R-en proiektzioarekin ikustea ze gertatzen den. Hau da, hau badugu R-en proiektzioa XY planoan, deituko diogu ρ. Hau dugu fi angelua. -R-ri dagokion proiektzioa izango du horren aurkakoa. Hau dugu, beraz, -ρ izango genuken. Eta ikusten duzuenez, vektore honi dagokion angelua guztia hauze dugu. Eta hau da pi gehi fi. Pi gehi fi. Bai? Bueno, orduan, hementxe daukagun harmoniko esferikoa bihurtzen da honetan. Tita bihurtzen da piken titan, eta fi bihurtzen da pi gehi fi. Orduan hementxe erabiltzen badugu harmoniko esferi dagokien adierazpenak, hau da daukaguna. Lehenengo,
harmoniko esferikoen lotutako normalizazio konstantea, baina hori angelun independentea denez ez zaigu azola zein den berak duen adierazpena. Gero daude Leyendraren polinomio elkartuak. Kosinu titaren funtzioa, baina kasu honetan tita angelua dugu piken tita. Beraz, kosinu piken tita. Eta gero bestaldetik daukagu esponentziala. Eber i, m eta fi bihurtzen zaigu pi gehi fi. Egin behar duguna da ikusi hau nola erlazionatzen den ILM harmoniko esferikoarekin. Horretarako pixka bat mekoa landu egin behar dugu. Lehenengo eta behin, hementxe daukagun kosinu piken tita da berdin minus kosinu tita. Beraz, hemen geratzen zaigu PLM minus kosinu tita. Goratzen baduzue, Leyendraren polinomioak kosinu titaren funtzioan genituen eta kosinu tita x deitzen genuen. Hementxe daukaguna da Leyendraren polinomioa minus x-en ebalatuta. Eta Leyendraren polinomioen definizioa joaten bazarete, hor ikusiko duzue nola bere adierazpena agertzen dela x-ekiko L gehi m garren deribatua. Kasu honetan minus x dugunez, ageriko da minus honekin minus bat ber L gehi m faktore bat, ze agertzen dalako berriro diotzuet, x-ekiko L gehi m garren deribatua. Eta beste guztia berdina da. Orduan, izatez hauze da Leyendraren polinomioarekin lotutako simetria. Beraz, alde batetik aztertu dugu eta ikusiko dugu nola atera den faktorea Leyendraren polinomio hauetatik. Eta gero bestaldetik, hementxe daukagu esponentziala, pixka bat lantzen badugu, hementxe daukaguna hauze da. Eberri m pi, eberri m fi. Hau da, harmoniko esferikoan agertzen den ekarpena, eta hortaz gain daukagu beste ekarpentsoa. Ekarpen hori, eber i pi minus bat denez, da minus bat ber m, eber i m fi. Orduan, ekarpena hau, eta beste ekarpena hau, bai agertzen dira osotzen dute harmoniko esferikoak, baina hortaz gain daukagu minus bat tekin lotutako faktore hau eta beste faktore hori biderkatzen daudenak. Eta biderkatzen baditugu, ageriko zaigu minus bat ber L, eta bider minus bat ber bi M, baina hori bat da. Bakarrik eratzen zaiguna da minus bat ber L. Orduan, azkenik, emetik ateratzen dugun adierazpena da minus bat ber M, eta gero beste guztia harmoniko esferikoaren berdina dugu. Orduan, harmoniko esferikoa minus R-en ebalatuta, da berdin, harmoniko esferikoaren berdina, hau, baino minus bat faktore batekin, minus bat ber M faktore batekin. Orduan, zer da hementik ateratzen duguna? M bakoitia bada, orduan, harmoniko esferikoa bakoitia izango dugu ere. Aldiz, M bikoitia badugu, harmoniko esferikoa bikoitia ere. Eta simetria propietate hauek, zer esanik ez, oso interesanteak dira. Integralak batzi behar ditugunean eta olakoak, asko oso lagungarriak izan daitezke, barneko integralen barruan dagoen simetriak lantzea eta oik kontutan hartzea. Beraz, hau da daukagun harmoniko esferikorekin lotutako lehenengo propietatea, aztertu nahi genuen lehenengo propietatea. Hurrengoa, harmoniko esferikoen oinarriarekin dago lotuta, harmoniko esferikoen oinarri oso bat osotzen dute, eta oinarri osoek duten ezaugarria da itxidura erlazioa betetzen dutela. Eta harmoniko esferikoak itxidura erlazioa betetzen dute.
Zein da kasu honetan daukagun itxidura erlazioaren adierazpena? Ondorengoa. Hau bitxikeri bat da, bai? Baina, bueno, behintzat, aipagarria, nire ustez. Erlazioa ondorengoa da. Batukaria, LM-rekiko, ILM, eta firen funtzioan dauena, da ILM tita prima, eta fi prima funtzioan duguna, hori da berdin, diraken deltak, baina diraken deltak era honetan jarrita. Kosinu tita, ken kosinu tita prima, bider fi primaren diraken delta. Hau da, hauek osatzen duten itxidura erlazioa. Eta nolabait esaten duena da edozein funtzio bat harmoniko esferikoen kombinazio lineala bezala jar genezakela. Hori da, itxidura erlazioaren atzean dagoen filosofia. Eta batez ere, edozein funtzio bat aipatzen dugunez, badaude halako funtzio oso simpleak diren arren, askotan erabiltzen ditugunak, dira R-ren osagaiak harmoniko esferikoen kombinazio lineala bezala jar genezake. Hau da, hauek deituko ditugu erlazio erabilgarriak, bai? Erlazio erabilgarriak. Esan dugunez, edozein funtzio bat, harmoniko esferikoen kombinazio lineala bezala jar genezake. Eta partikularki X, Y eta Z funtzioak. Hau da, X dugu koordenatu esferikoetan R sinu tita cosinu phi. Y dugu R sinu tita sinu phi. Eta azkenik daukagu Z dala R cosinu tita. Bueno, hemen txagertzen den faktorea sinu tita bider cosinu phi harmoniko esferikoen kombinazio lineala bezala jar genezaken. R ez da agertzen harmoniko esferikoetan. Eta izatez sinu tita bakarrik agertzen denez, L berdin bat hemen dugun bezala edo cosinu tita, ez da agertzen, hau da sinu karratu edo beste orden altuagoko berredurarik. Orduan, L berdin bateko harmoniko esferikoen kombinazio lineala bezala jar genezaken. Eta partikularki, X-en kasuan ondorengoa dugu. X bera dugu R bi zati hiru I bat minus I bat. Hori dugu X. Eta Y ondorengoa dugu. Bi pi zati hiru I bat minus gehi I bat. Eta azkenik Z dugu R lau pi zati hiru I bat 0. Adierazpen hauek interesanteak dira. Nire ustez gogoratzeko hasta buruz ikasteko, eta besteren batean behar badugu, X bakarrik agertzen bada edo Y, ikus dezakegu behar badugu, segun eta ze kontekstuan, ikus dezakegu alako bi harmoniko esferiko hauen kombinazio lineala bezala, eta I beste bi hauen kombinazio lineala, eta Z honen proportzionala den faktore bat bezala. Eta hori erabilgarria izan daiteke, hori segun eta ze kontekstuan gauden erabilgarria izan daiteke, beraz, adierazpen hauek buruz ikasteko adierazpenak ditugu. Bueno, eta azkenik, aipatuko dugun erabilgarria izan daitekeen beste erlazioa, laugarrena, da zein den harmoniko esferikoaren konplexu konjukatua. Konplexu konjukatua. Integralak egiterakoan eta hauek, batez bestekoak, normala da harmoniko esferikoen konplexu konjukatuak agertzea. Eta konplexu konjukatu hauek, harmoniko esferikoen zuzeneekin erlazionatuta daude.
Eta erlazio ondorengoa da. ILM-ren konplexu konjukatua da berdin minus bat bereme faktorea bider IL minus M harmoniko esferikoa. Oda, konplexu konjukatua egiterakoan faktora honetaz gain egiten duguna da M-ren balioa aurkakoarekin aldatu. Bai? Bueno, erlazio hau horrela den ikusteko, egin behar duzuena da, hartu ILM, horren adierazpena, eta hartu IL minus M-ren adierazpena, eta ikusi hementxe dagoen erlazio hori betetzen den. Eta horretarako, joan behar zarete zuzenean, daukagun Legendren polinomio elkartuen adierazpenetara, eta ikusi hortik abiatu, bi hauen adierazpenak ateratzeko. Hau ere, epatu dugunez, oso erabilgarria dugu, eta adibidez, ezagutzen badugu zein den ILM harmoniko esferikoa, zuzenean horrekin dago erlazionatuta, bere konplexu konjukatua egiten badugu, horrekin dago erlazionatuta IL minus M harmoniko esferikoa. Orduan, ez dugu ebalatu behar. IB harmoniko esferikoa ezagutzen badugu, horrekin dago erlazionatuta IB minus B. Bakarrik izango ditzate kasu honetan, konplexu konjukatua. Ze kasuetan M bi dugulako. Adierazpen hause baita erabilgarria dugu.